Argiaren podcastak. Egon Argia, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri denoi, hemen gaude, Egon Argia saioko atal berri batean, eta horretarako zerrenda batekin hasiko dugu. Baitugu mediterranearra, makrobiotikoa, ketoa, barazki jalea, paleolitikoa, hipokalorikoa, glutenik gabekoa, arroz hutsekoa, baraua, batzuk besteak baino ezagunagoak, dieta motak dira aipatutakoak, eta beren antzekotasun eta desberdintasunekin, gure gizartean egun nahiko txertatuta daudela esan genezake. Hala ere, dietaren arabera jaten alda osasuntxu. Zer da osasuntxu jatea, zer da osasuntxu elikatzea, berdina ote da. Zalantza pila bat bildu ditugu, edo galdera pila bat prestatu ditugu, eta horretarako gonbidatu zaitugu, Leire Udabe, Lakariko kidea, ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Aipatuko dugu elikadura osasuntxuaz hitz egingo dugula zurekin, eta horretarako Lakari elikagaiten da kooperatiboko sortzaileetako bat zarela aipatuko dugu, bertako elikagaiak eta elikagai ekologikoak saltzeaz gain, sukaldea daukazue, prestatutako jakiak eskuragai jartzeko, eta horrez gain baita ere, jaki tresna omen duzue garatuta, asteko menu orekatuak antolatzeko, bada lana. Pixkat bai. Bai. Hainbeste mereziko du elikadurak agian. Bai, eta esango nuke oraindik gauza asko egiteko ere falta dela, baina gu gure xumetasunetik aldeun bezala nahi dugu, jendarteei eskaini, gure ezagutzatik eta gure praktikatik, maldan gehiena, igual elikadura osasungarriaz gai, bizi modu osasungarri bat izateko. Bueno, posizio horretatik egingo dugu gaurko hizketaldia. Eta hasieratik behintzat horixe galdetu nahi nizuke, ze elikadura hitz egiten dugunean dieta etortzen zaigu, baina dieta, elikadura gauza bera aldira. Ez, hasieratik erantzungo dizute ezetz. Azkenean, elikadura bada igual osotasun bat, elikatzea edo jatea, modu kontziente baten ite duen prozesu bezala ulertuta, Ola oso definizio sintetiko eta simplista igual, gero sakonduko dugu berez zer dan igual elikadura gehiago. Eta dieta bai da gehiago gure egunerokoan gure gorputzak berditu, elikagaiak edo mantenugaiak hartzia, zentratzea bakarrik zen mantenugai hartzaitugun gorputzean. Eta gero igual, hirugarrengo definizio bat ere badao nutrizioana, jadala gure gorputzean, gertatzeian prozesu metabolikoak, eta horiek badia igual zerbait inkontzientea orduan. Egia da gaur egun, badola ja profesionalak ere, nutrizionista eta dietista, gehiago asko biratzeula prozesu horrei zezartze duen eta gure gorputzai. Elikadura hori baino asko kontzeptu zabalagoa da. Elikaduran barruan, dieta edo nutrizioa da satitxo bat, baino elikadura akaso ere, edo elikadura osasungarria ere bada nola bizi gean, ekartzaitu, edo jate deune elikagai horiek nundi datosten, hori esan deuna bizimodua elikagai kalitatezkoa dian, segurua dian, elikatzen nahi gehan momentuan lasai nahi gehan jaten, edo estresatuta, korrika, guk behintzat, Lakarin ere eta jaki tresna garatu genunean, horrei eman genian olako buelta bat, Gero hitzeten da elikadura orekatua, gaur egun daude milaka hitz. Eta gero guk ere igual izan dugu hausnarketa izan da, igual elikadura osasungarriak ere momentu baten izan behar dula, gu gure buruai entzutia, jakitia gure gorputzai ze etortze zaion ondo, zerrez, entzutia gure gorputzai eta horrek eskatzeuna da denbora bat, pausa bat, eta gure burua ezagutzeko denbora bat hartzia. Hortaz gain, egila da, bai daudela gauza batzuk esango dugu, ez dakite, demostratuta edo, bere garaian, geho, zarrera nahi patitu, dieta mota ezberdinak, egila da, gu igual kulturalki edo sozialki dieta mediterranearra, egon gehala,
milaka urtez edo mendetan kontsumitzen, ez? Zerealak, olibalioa, Euskal Herrian ere badakau dieta mediterranearreko kultura edo, kutsatuta edo egon geha hortaz, eta hori bai demostratu da orokorrian, badala osasungarria, eta dieta mediterranear bat eraman da, orokorrian, ez, gaixotasun aldetik eta, ez genut euskela, ez dakit, beste munduko arazoak eukiber. Gero ja azkenengo urtetan segertatu da, Bai, eta esartuko gara dieta kontuetan aurrera xeago ere, baina bai tiran nahi zutze, elikadura aipatu dugu, edo nutrizioa, elikadura eta dieta, 3 kontzeptu horiek atera dira, eta gerora gehitu duzu osasungarri atzizkia, zerk egiten du zerbait osasungarri izate, edo kasu honetan elikadura osasuntxua zizketan ari garenean, zerk egiten du osasuntxu, zeinentzat, nondik, ez dakit? Hau da, ez da bai da potolua, eta pixkat igual, iritzia deixente mangoet, gero batzuk esango da, evidentzia zientifikoa, eta ez da gizar, hor daude beste mila kontu. Egila da, osasungarria orokorrian, edo esango dugu estandar moduan, nik uste edo osasuntxua, mantenugaian arabera edo, esan nahet, gantzak, proteinak, karbohidratuak, gatz mineralak, vitaminak, hoien komposizio edo proportzio jakin bat barneratzea, eta horrekin du osasuntxu, azkenean gure metabolismoa funtzionatuko dulako, bakoitzetik ez dakizer hartuta, ez? Baino, osasungarria gehitzia ere, nik uste hori elikadura orokorrian ja hori izan berko lukela. Nik uste ja osasungarria deitu jola, azkenengo urtetan, batez ere igual 21. mendean edo 20. mende bukaeran, bizi estiloa, igual globalizatu hontan, ez osasungarri izatea bideratu dalako. Nik uste aurretik elikadura osasungarria igual egon dala. Bai. Elikadura bere horretan zela osasungarria, ez? Uste, zela pixkanaka mundu kapitalista hontan, ez, beti adjetiboak edo gehitzen gauzai, beste zerbait gaizki da holako, ez? Orduan, hori, hola irakurketa igual oso pixkatola geratu da, baina ekonomian gertatzen bezala, ez da gizen bat abizenekin guazela, ez? Pixkanaka, berdin, hori ere nik uste kendu zaigula. Gero, osasungarria ere, sartuko naiz terreno igual zea batean, nik uste lobby edo pixkate elikadura industriak ere azkenengo urtetan geota gehiago sartu duen zea bada. Egia da, gizarte bezala ere osasunak arduratzen gaitula, gehiago nahi du bizi, ondo nahi du bizi, baina adibidez, hor baude supermerkatu askotan eta eskaintzan, ez? Elikagai funtzionalak, elikagai osasungarriak, lagunduko izu, kolesterol hauetzen, bestia, kaltzioakin, eta hor ere sortu da, nik uste tolako pentsamendu bat edo ze izan berko luken osasungarria gero kontsumitu izateko. Orduan, nik horrezango nuke elikadura industriak ere indula bere lana hori mai gaineratzen. Eta gero, osasungarriana, igual, gaixota, ez? Sortzen nahian gaixotasun ezberdinan inguruan, gaur egun, igual diabetesa, hiperkolesterolemia, ez da gizer, beste bat gauza, horrek igual eragindula elikadura osasungarria ere hitzeitea. Hola, gauza asko botaitut, baina, ustet, faktore askoen olako konfluentzi bat bezala dala osasungarria termino hori erabiltzea. Eta termino horren atzean, osasungarria terminoaren atzean, norberaren osasuna bakarrik hartzen da aintzat, edo gainentzean egin, ezakite elikadura etikoa izan daiteke, edo jasangarria gehiago izango zen, baina osasuntxu atzizki horren atzean gordetzen da, ezakit, egualde globalarekin justua izango den elikadura bat, lurrarekin ematen zaion ekoizte prozesuari edo horri begiratzen zaio? Esango nuke ez, eta hor, igual, elikadura osasungarriaz baino elikadura burujabetza seguru nahitzen berko genuke. Elikadura burujabetzak azkenian, herri batek edo komunitate batek bere elikagaiak ekoiztu eta lurra antolatzeko azkenian eskubidea hitz egiteulako. Eta hortik ingoa genitu planak, irakurketak edo praktikak ere, nik uste beste osotasun bat edo integraltasun bat hartuko lukela. Orduan niretzat elikadura osasungarria da gauza konkretu bat. Bai. Eta hor
ustet, elikadura burujabetza agenda politikoan ez da honez, orokorrian administrazio publikoak erabiltze una da, elikadura osasungarria eta jasangarria sustatuko dugu, eta jazta, ez? Elikadura burujabetzak beste bustitze bat eskatzeulako azkenian, baina lurraz eta hainbat gauzetaz hitzen behar daulako. Orduan, elikadura osasungarrian barruan, askotan ez da hitzeiten tokikotasunaz, edo garaian garaikoa kontsumitziaz, ez? Elikadura osasungarria igual, hau bada igual gure iritzia, eta nire iritzi pertsonala hori, lehen esan deten bezala mugatu da, ze mantenu gai, haigean zehazki ahoratzen, momentu konkretu baten, ez? Eta guk ere, lakarin ere, gure inkoherentzi eta kontraesan handia dazkau, gaur egun, asiak, ez? Adibidez, gatz mineraletan eta vitaminetan izugarrizko propietatea aska, eta bakartze dugu txia asiak, lio marroia, sesamoa ez dakiz zer, horiek, ekoizteia asian, edo, askotan esan leike estatu batutan, edo lehen esan desun ego global hortan, nola, gero gaur egun emateu jende bat etortzea eta txia olako katilo bat hartu behar dut horrekin osasuntxu jarriko geha, orduan, aigea, nik uste desbideratzen era bat, eta orduan lehen esan detena, ez? Orduan, mantenu gai, honekin goitu osasuntxu, ja, baina hori ekoizteko, ez? Ze eragindakan hori ekoiztiak, hori honea ekartziak, hori ere, igual elikadura osasungarrian barruan sartu berko genuke, ez? Nola ekoitzi da, ze baldintzetan ekoitzi da pertsonak nola daude, beste igual, gai potoloa da, baina hor ere, ez dakit, elikadura osasungarrian izenean, ze kontsumo mota igean iten ere, hor aztertu berko genuke, eta gu gendikan ez dugu batzi, gure proiektuan baitan, gaude kontra esan hortan egia esan. Ekoizpenari ere, begiratzea balegoke, zalegia, modak dira, eta horien kontra ere, erabat ezingo da egin, lehen ere gure labore asko dira, kanpotik ekarriak, eta, ez dakit, agian egongo da bariadaren bat txia hemen ekoitzia izateko, edo antzeko produkturen bat hemen ongi datorrena, eta ez dakit horri atere ikiriki beharko leitzaioken, edo ez, edo, horre beste bide bat egon daitekela. Hala ere, dieta ez eta ari garenean, eta osasuntxu jate hortaz, gure mantenu eta hariko baldin gara, hori beti estandar ezingo da mantendu, ez? Alegia, oso eguneko aktibitate oso desberdinak ditugu, garaika, kulturalka, agian duela urte batzuk askoz lan fisiko gehiago zegoen gaur baino, horren araberako egokitzapen bat egiten dela ikusten duzu, normalako eguen aldetik, edo ez dakite lehen administrazioa ipatu duzu, baina ez dakite horrere sartzeko moduko den agian pertsonak lagoa erreixago litzateke kasu honetan. Horrazkenean nik uste gero faktore bat astutze zaigula eta gaur egun igual modan dauden aipatutuzun dieta guztietan emateu bizitzako edozein ziklo edo fasetan zaudela, berdin du 20 urte eduki, 60 edo ez dakitzen bat, danantzako baliagarri dela, ez? Guen hau da ondo eta hau da dieta egokiena. Dieta mediterranearran barruan ere, bizizikloan arabera, kantitateak, ezaguerriak aldatzen joazte. Adiez, emakume izaera hortatik, fisiologikoki ere, guk berezitasun batzu ditugu, ez da berdina igual, menopausian egon, edo ez dakit, ez? Azkenian gure hileroko kontuakin ere, gure fisiologia aldatzen joa, hilabetero ez da urtetan ere, ez? Orduan pixkat horren arabera izan berko luke, eta ez, hain estandarrak danontzako danak berdin. Berdin gertatzea, bakoitzan gorputzak, fisiologian, bagatoz bakoitza gure izaera edo patroi batzukin, ez gea berdinak, oso pertsona anitzak gaude, ez? Orduan, guzti hortan nik igual azpimarratuko nuke, hasieran esandako hori, ez? Entzun berko jo gure gorputzak, ze ezaguarri dazkau, ze momentutan gauden, momentu horren arabera ze berdeun, eta gero igual beste elementu garrantzitsu bat, eta irutze zait azkenean, pixkate ekonomia kapitalista edo global, honek ere eramaten nahi gaitula dieta edo elikadura oso modu individualian kudeatzea, ez dakititzadan kudeatu, baina, pentsatzera agian, ez? Bai, pentsatu edo gauzatu, ez?
Egia da, patologia batzuk, edo ez dakite, o intolerantzia limadazkau, edo, gaixotasun konkretu bat, noski nere gorputza edo neregan igual gehiago zentratu, edo berko nukela, edo egokitu berko nukela dieta hori. Baina, jendarte bezala, bai, irakurketa bat goazela oso modu pertsonalea, igual ez ditugula gauza batzuk partekatzen, eta nik uste lehen bagato zela, igual kultura batetik ez, igual elkarrekin bazkaltze genuen, janaria prestatzeakoan danontzako zan, eta horrek ere, sozialki ze aldaketa ematen nahi gehan, ez? Elikadura ulertzeko moduan, edo elikadura kontsumitzeko moduan da izugarria. Hor, eta lehen esan dakoa, igual administrazio publikoak eta ere elikadura osasungarria zitzaite banean oso modu pertsonalian, eta nik momentu batzan esango nuke ardura gehiegi botatzen zaigula pertsona moduan, eta hor igual kolektiboki beste planteamendu batzuk inberko ziala. Hor adiez, eskola, jangeletan, eta nahi da eraldaketa batzukin, elikadura osasungarria sustatzeko jangeletan, eta egia da hori adiez, niretzat oso adibide interesgarria dela, ja, komunitate batian, txertatzen nahi zehalako elikaduran gaia, eta elkarlantze bat sortzeula horrek, nik uste eta odala, bizitzan gertatzen nahi zaigun beste gauzan individualizazioa hemen ere ematen nahi dela, eta irutze zait oso kulpabilizaziotik ere azkenian iriste gehala horrea, dieta batien, ez dut ondo egiten nahi, kulpa, mentalki ere batzutan sortzaitugu olako distortzio batzuk elikadura osasungarrian izenean dieta jakin bat eramaten, da beste gai potolo bat, baina esan nahetena da elikadura ulertzeko moduan ere, horre ustete hausnarketa bat inberko genukela. Elikadurari dagokionez eta nahiko fama txarra dauka kontsumitzeko modu batek, eta hori da janari azkarra, ez dela prestatuaren berdina, baina janari azkarrak, nire osasunarekin lotura nahiko utxala duela esan genezake. Hala da, hala izan behar du, janari azkarra bere horretan txarra da, ez? Nik esango nuke orokorrian elikagaiola ultraprozesatu buruz hitzengo deu. Azkenian hori lehen esan dako elikadura industria, edo elikagai industriak iguale sustatu du batik bat. Hor, behek esango hau elikagai hau, seguru edo kalitatezkoa da, estandar batzuk daudelako, eta kumplitzeitu baina hor da hona da, gehigarri edo aditibo, pilo baten erabilera, askotan gantzak eta beste hainbat konposatu erabiltzaiana, ez dia orokorrian osasungarriak, irinak eta barroz esan nahi, lehen gaiak, erabiltzaian lehen gaiak, nola ekoitzia berriro horreagoaz, nola ekoitzia irinak oso birfinduak, ez dakizer, asko lehen gai horiek ja manipulatuta datoz, ez da lehen gai bat hartu eta jazta. Orduan, batzutan gero, edo hori versus, janari prestatu eitzite bali madu, arategi batek iten janari prestatu, edo gu behintzalakarin saiatzea, osagaiak hartu, eta etxian ingo genuna pixkat, igual, kantitatea handiagotan iten, orduan uste diferentzia nabarmena dala. Bestia esango nuke ez dela osasungarria, gero 1000 formula dazkae, etiketa nutrizionalak, eta ez dakizer, eta hor da hoia lobismo izugarri bat, gero osasuntxu bilakatzeko. Gure beste kontraesan bat ere igual ekoizpen moduan, agroekologia edo elikagai ekologiko eta sartze baldin bagea ere, guk askotan ez dugu, ekoitzi dana modu esango dugu konbentzional batian edo, igual estandar ekologiko esatu gabe, ekologikoagoaz, baina gaur egun badakigu gure dendan dauden elikagai ekologiko asko ere, multinazionalak sortutakoa diala, eta hor ekologikoa izateagatik osasungarria dian, nik zalantzan jarriko nuke. Nik gaur egon, apuesto handiago bat ingo nuke, hemen Euskal Herrian, modu nahiko jasangarrian ekoitzetako elikagai baten alde, naiz da igual, gero nutrizionalki balore batzu gutxi jokin, nik? Hortan ez da gati niongo zalantzaik adibidez. Hori garbi geratu da behintzate. Esan da, bada beste kontu eta ari zinenez horretan, sarreran aipatu dugu, zue baduzuela batetik sukaldea eta autorloak prestatuta edo eskaintzen dituzuela, eta bestetik jaki proiektua duzuela, eguneko menua menu orekatu bat edo diseinatzen laguntzeko zer eta ekintzen ioten horri edo
nun ikusi zenuten beharra? Horrola puntualizazioa momentu honetan proiektua erdi geldirik dago, gure denborak eta bizitzak ez digulako ematen momentuz gehiago. Baina hori etorri izan batez ere gure denda hurbiltzezalako pertsona asko, ez? Bueno, naiz nutrizionistanian edo bestian, hori, ez? Jarri dit gluten gabeko dieta bat, jarri dit ez dakiz zer, ez? Igual, batez ere igual jende helduagoa danak, ez? Guain arte jandu modu jakin batian, eta guain derrepente, guain hartu txikia, guain hartu beltza, guain txia, guain ez dakiz zer, eta zein berdet, ez? Egunerokoan hori nola barneratzet elikagai horiek nire dietan, nola prestatzeitut, orduan, dendan, askotan, ez genoka nahikoa denbora ere, gauza guzti horiek patxadas, ez? Jendeai azaltzeko, eta konturatzen ginean azan ere, igual jendeak bertzula ere igual plangintza moduko bat, hori ondo inalizateko, ez? Patian izan dalako input edo, ez? Informazio sarrera piloa, jakintza ez, eta guk bai ulertze edo elikadura osasungarria ere prozesu badala, ez? Ez dela egun batetik bestea gauzak aldatzen, eta horrek eskatzeula, denbora bat, plangintza bat, ohitura berriak sartuta pixkat, hortik, beharra, hori izan zen, ikuste ganulako jende bat oso galduta, eta ez igual dieta hori itea zijoalako, ez dakit, kapritxua da nitza edo kapritxoz, gaixotasun edo patologia bat, eta bertzulako igual laguntza, eta hortik dator. Gero ikuste genuen ere, egunerokotasunean dakaune bizi estiloia azkar edo ez dakit nola deitu, asko aldatu dala, esango nuke guk azkenengo 5 urtetan izugarrizko aldaketan nabaritu dugu. Dendan ere erosketa modua zein dan eta nola itean, pasada bat. Nork zer erosten duen eta? Eta nola, velocidade pum, da pasada bat, mostradore atzean egotea da azterketa soziologiko bat iteko izugarrizko aukera egia esan. Eta horre bai ikuste genuen jendea eskorrika zein goet batzutan galdetzi zegoen, ez dakit honekin zerrin, ez dakat denbora, hor laguntza bat ere emateko aukeratik sortu zen. Hala ere, aldarrekatu nahi dugu, guk hori indare orokorrian, falta dana da berriz eren ikustet, etxian, sukaldian, jatordutan, denbora eskaintzia. Ni nire buruakin ere hasiko naiz, hori pixkate zehatzen. Aplikatu berkon nuke, baina ustetor, goazela bide oker batian, eta hori igual ez da elikadura osasungarria, naiz da momentuan aurra eramatetena, ez? Elikagai hontan osasungarria izan, osotasun bat hartze bale madeu, uste asko dakola pentsatzeko, eta esango nuke gure eguneroko denboran kudeak eta zein dan, eta elikadurai, ez? Zenbat eskaintzei hon, edo sukaldian egon, sukaldian prestaketan zenbat denbora eman, nik uste hor da hola, gako handiago bat, denbora guztian behiratzen egon berrian, gaur hartu etena, proteina, ez dakizer, hau ondo dago, ni uste beste gauza batzu behiratu behar ditugula gehiago. Denbora hori eskaintzeko orlea, denbora hori beharla, eta lehen egiten zena, esango dugu, persona jakin batzuek egiten zuten, emakumeen esku geratu da batez ere, hortik zuk zer ikusten duzu ikasteko daukagula, edo ze gauzatzuk egongo dira berreskuratzeko modukoak, beste batzuk agian modernitatearekin eta barneratu ditzakegunak, zuzer ikusten duzu berreskuratu dezakegula garai bateko elikadura modutik edo... Hau jan eritzia da, baina... Sukaldean egote hortatik eta sukaldatze... Nik igual hasieran esan dugu, sukaldatze hortan momentu baten, hori ez, sozializazio bat, edo bilatzezan kolektibizazio bat, nik uste hor base hola ez, eon, itzein, berriketaldi bat, nik uste iritsi gala momentu batzu da bakarrik, ez, bazkaltzea, tuper batian, korrika, pun, 15 minutu, eta hor, aigela galtzen beste ez dakizen bada gauza. Emakumeak indako lan guzti hortan, zenbat ezagutza ere base hon, ez, eta ze sukalde mota esan, zuek hemen argian ere, guain zendar belarrakin, eta hainbat gauzetan ere hor da hon ezagutza guzti hori zin da ordaindu, hortzeon ezagutza guzti hori erabat ere galtzen goaz. Nik bi gauza zehatuko nituzke, eta gero
beste kontu bat askotan igual lotu da elikadura eta zaintza kontu horrekin, ez? Hori igual ez nago ja hain ados, ez? Zaintza ite horta, baina bai esango nuke kultura edo ezagutza sortze hortan, ez? Emakumeak eman duen guzti hori izugarria izan dela, eta hori nik esango nuke kasia asko galdu deula. Agroekologia mundutik behintzat asko aipatu izan da, labore asko gordela izan direla eta variedade asko gordela izan direla, hain zuzen ere etxeko lan horregatik eta lan txiki horregatik. Agian hori jaso daiteke gaur egungo bizitzara edo ekartzeko moduan edo? Bai, ados, hor gero, uste asko zehatu dana da, ez? Gizonezkoak baratzen ez dakiz zer, eta lan nahi du, eta emakumeak etxian eundia. Eta lan nahi duena igual justu emakumea dira, hori. Gauza, transmisio guzti hortan, ez da? Oain igual, hemen sartuko naiz beste terreno handi baten, ez? Emakumea igual laneratzea jungean ean, ez? Etxeko presentzia hori murriztu da, eta horrek igual, galdera hori nolabait igual azeleratu du puntu batean. Gero, galdera handia da. Emakumea lana izan berko luke horrek edo danona. Noski, eta danona. Baina, bai, igual ez, balio bezala, niretzako hor, bai kuantitatiboki eta kualitatiboki, kasi, ila neurgaitza dan balio handi dago, ez? Eta, igual bai inberko nuke momentu batzutan pausa bat, atzea jun, eta ikusi guzti hortan zer daun, eta guzti horrek ze sortzeun. Ikuste hor, eskuntza handi bat egon dala, ez? Gaur egun igual eskuntza ere oso eskolan edo zentratu da. Nik usteet igual gizarte mailan edo gure etxetan edo zeon jakintza guzti hori izugarrizko galdera eman dala, eta zuk aipatu ezu ez, agroekologiak eta justu hori da proposatzeuna, ez da ekoizpen momentu hori bakarrik, ez? Sozialki, kulturalki, denborak, jakintzak, hainbat gauza zehatzeitu, ez? Eta, elikadura burujabetza binean, agroekologia eredua da, azkenean bilatu nahi deuna, eta nik usteet, elikadura osasungarria eta igual alde batea itzen, eta junberko nukela beste hortaz hitzeitea gehiago, ez? Niretzako elikadura burujabetza agroekologia elikadura osasungarria da. Gehi gauza gehiago. Bai. Bakarrik igual modan, elikadura osasuntxua edo dieta osasuntxu bat gehatu dala, ez? Nik uste bestia la proposamena. Gero hor, eta agroekofeminismoan sartuta pixka bat ere, iruditzen zaite askotan balorean jartzen direla garai bateko emakumeek egindako lanak eta zaintza lanak, hezkuntzari zegozkionak, baina kontuan hartu behar dela baita ere ze baldintzetan egin diren, ze balore emantzaion garai bakoitzean, eta hortara bere horretan itzultzea, gaur gaurkoz ez dela bideragarri ere izango, baina egun gora ekarri beharko dela pixka bat, ez? Batzutan ematen duela iragana idealizatzen dela, baina gaur egun gaura ekarri beharko da. Idealizatu baino nik usteet gehiago, behintzat indako gauza honataz behintzat ikasi eta egokitu beharko dula. Ni ez nao bat ere nostalgian, eta ni naiz guaintxe pertsona bat esango nukela nitzakela gai izango, edo naiz ikusten emakume baserritar izateko baitu zer dan, eta horren alde nao, eta momentu enten naiz oso momentu zail bada, egoera zaila oso prekarizatu, emakumeak nola ondian baserrita hone bakartuta zaintzak, azte bali magea hori dana ikusten, kontestu zan, ez. Baina, gauza honak ustete reskatatu berdiala, eta egokitu gaur egungo egoera. Eta hor, elikadura osasungarria eta zitzeiten ere, gero, itzen berko genuke, elikadura osasungarria igual zer dan irigunetan eta zer dan landagunean, ez? Hor orokorrian daun desberdintasun guzti horiek ere ze sortzeun, ez? Elikadura osasungarria hiri baten edo, hor da, beste gai igual... Sekulako aldea dago, batuti bestela? Bai, oso gai potolua dala esango nuke nola ulertzean, ez? Bai, esango nuke, nire ustez behintzat gaur egungo igual etxalde agroekologiko bat, hor da hola elikadura osasungarri bat benetan, ez? Hirigune baten pentsa zenbat elementu, ez? Kutsatzaileak, ez da? Azte bali magea horrek gure, ez dakit, bizi osasungarri hortan ze kalte dakan, ez? Eta batzutan nik uste ez gala hartzen horregatik oso kontzeptu mugatzailea dela irutze zaite elikadura osasungarriana, eta oso orokortua da nik uste hor, elementu hau edanak sartu berko genituzkela, eta ezin deula, ez dakite, estandarizazio batzutan bakarrik erori, ez? Nik uste oso multifaktoriala dela, baina,
nik uste gaur egungo gizartean gertatzen nahi zagun bezala nahi dugu gauza batzuk, banandu, sinpletu eta hori ezinezkoa da. Ez? Sistema bezala, ekosistema ulertu beharko genuke. Elikadura osasuntxua izango zen hori indartzeko, noski ez dira input positiboa bakarrik, eta hor badago obesitatea aipatzen da, eta lehen izketan ere ginela ere aipatu dugu ez, 21. mendeko izurri berria izango den eta jartzen dute titular batzuk, nik datu batzuk ekarri ditut, eta Euskal Herrian 18 urtez berako gazten 12% omen du obesitatea, eta 18tik gora 156ak borobilduta gehiegizko pixua du. Gehiegizko pixu horren barruan sailkatzen dituzte 19 obesitatea duela eta 37 gain pixua. Hori nola, ez nola irakurri daiteken elikadura osasuntxu baten ikuspegitik, nahiko puntu zaila iruditzen zait, horre konotazio asko daudulako, ez? Garaiaren araberako kanon batzuk ere nahastu daitezkeelako, galderaz aldik eta zabalen utzi nahi dizut, ez dakit oso ongin nola, baina nola hartzen duzun, obesitatea eta gain pixua, uste dute bi bide desberdin izan daitezkela, zuretzako. Hor, ez naiz ez nutrizionista, ez dietista, baina, azkenian, Leire udabe bezala eskatzen dizutea esperientziatik zer jarri dezakezun. Azkenian, horre gain pixua edo obesitatea neurri batzun arabera zehatza, ez? Azkenian zure nola da, indize masa, gorputze masa indizea edo horren araberako, ez? Emaitza batzukin ateatzea. Uneko ez da izen matematea lemaizu normal, gain pixua eta gero ja datorre obesitatea hori hola pixkate argitzeko. Gauza asko ikuste ditut eta asmatzeten hau nire iritzia da ere ondo ematen. Batetik, egia da osasuna, ez? Bakarrekan kontutan hartuta, demostratuta edo badao, azkenean obesitateak gero badakartzala beste hainbat gaixotasun, askotan da diabetesakin lotuta, gaixotasun kardiobaskularrak, emateu gauza horiek bintzat demostratu diala, eta horrek osasunian nolabait eragin zuzen bat badaka. Gero igual, eman dituzun datutan, Euskal Herrian ere gain pixua portzentaia zenbatekoa dan altua da. Nik uste torre eragina ere badakala gaur egun elikagai eskuragarritasuna zein dan, edo lehen aipatutako jaki ultraprozesatu hoi edanak, nola kontsumitzaitugun, eta orokorrian ere igual bizitza sedentario edo batean zere jungealako, eta igual jate dugu endala ez dakizen bat, kantitateak eta gauzak ez da izen bat urte bezala, eta igual lan fisikoa, asko murriztua, eta nik uste tor bai daudela hainbat faktore eraginduenak, orokorrian Euskal Herrian gain pixu bat edo eotia. Gero horren ondorioz, politika piloa daude, edo, instituziotatik eta ere zehatzea, lehen esan dako erlazio zuzen hori da olako. Behin hori esan da, gero da obesitatea, edo lehen esan da lodifobia, eta gauza guzti horietan zer daun, eta gaur egun, badao gorputzarekiko olako kulto bat, edo gorputz normalizatu, jakin batzuk egon berra, hor ere homogeneizazio bat, eta izugarrizko presio bat, eta hor, bai aldarrikatu bakoitzak ere, aukera edo badakala, elikatze duen nola dan. Gero nik uste batzutan ere astutze zaigula, gutako bakoitzalen esan dugu, anistasun handi badao, eta fisiologikoki ere, danok ez gea berdinak eta ez gea izango. Gorputze anitzoiek daude, eta ordun askotan, bai igual, babitu, izitetea gesteko edo ez dakiz zer daude, estandar batzuk, zenbaki batzuk, eta danak hor kokatzeko zea bat, ordun ne irutzait orokorrian badaola anistasun hori ez kontemplatzeko, ez dakit nola esan, neurria edo funtzionatzeko modua, Orduan, hau da patroia, eta jazta hortzau eta bestela hortik kanpo. Eta hor irutzen zait, zientifikoki ere edo gauza plazaratzeanean, beste ikuspegi bat ere barneratu berko litzatekela.
Hori hola, ez dakit, Bai, igual eta- gehiago sakundu behar dut, baino, bueno. Nik hola uste esan, argi geratu dela, ez? Eta lehen aipatzen genituen guztiak eta kontuan hartuta, eta osasuntxua zeri deitzen diogun aintzat hartuko balen bagenu, agian masa korporal handia duena, edo lodi deitzen diogun persona, hori egon daitekela osasuntxuago argal dagoena. Kasu baino- batzutan, bai. Osa esan, igual argale egoteak ez du esaten, ez? Ez dakit, ondo zaudenik, igual gero, ez dakit, igual adibide oso tximplea, baina kolesterola kasu, bestia kasu, eta izea pues, pastillak hartzen, ez? Kolesterola gesteko ez dakit zer bestia. Orduan bai da, nik uste, bere bai, konstrukto kultural bat ere sortu deuna gorputzan inguruan ere. Eta gaur egun, pues, egia da, gorputz muskuloso kirolari ez dakit zer, hori dala emat, ez? Gizarte hontan goi mailan edo mailan gorenian jarri dana, ez? Gero jakin nahiko nuke askotan igual gorputz normal hoiek edo jartzeianean bere osasun mentala adibidez zein dan, ez? Edo ez dakit, hor gauza asko ikustea eta lehen esan dizuguna gure dendan nik atzetik ikuste dituzu gauza askotan jarreretan, ez dakit, konportatzeko modu hortan, bueno, adierazle pilo bat, ez? Orduan, irutze zait hor, pixkat, danok izan berko genukela zintzuak eta gauza guzti horrei bitu. Nik usteet, gertatzen da gauzaik igual ez ditugula ikusi nahi, ez? Eta beste modu bate igual tapatzen saiatze behala. Horien ere iritzi pertsonala da, eta ben asko guzti naiz, Bueno, argi geratu daila, bustita bintzat bazoa zela. Hala ere, borobiltzeko pixka eta bukatzeko, galdetu nahi nizuke, elikadura osasuntxu bat izatekotan, juistua dena, eta landu ditugun puntuak izango dituena, herri bezala zer bermatu beharko genuke, edo ze gako ikusten dizkiozun, edo... Nik lehen esan dakoan joa, uste elikadura buru jabetza hasi behar daula gehiago hitzeiten. Euskal Herri igual buru jabe batea beira nik uste elikaduran ekoizpen hori eta horren barruan sartzet elikadura osasungarria gaudela minus handi batean. Eta zailtasun handiakin ere aurrea beira hori planifikatzeko, agenda politikoan sartzea ezinbestekoa da. Gaude hainbat proiektu, ez? Igual kontzientziazio batekin, agroekologian ere, ez? Pues badaude hainbat pertsona hiperkontzentziatuta esango nuke, baina gero zein dira baldintzak, ez? Nik uste hor, baldintzan bermatzea bat eman berko litzakela, eztabaida handi bat eman berko genuke hori, ez? Zer nahi deun ekoitzi nola zenentzat elikadura guzti hori danantzako ere eskuragarri izatea. Gaur egun usteet elikadura osasungarria edo lortzeko, azkenean klase sozialak eta ere, eta lehen igual ez dugu aipatu, baina obesitatean eta hainbat gauzetan klase sozialak izugarrizko inpaktua daka, ze eskuragarritasun da elikadura horiek lortzeko orduan. Elikadura buru jabetza hortan, guzti hortaz hitzein berko genuke eta saiatu berko nuke, elikadura osasungarria denontzat izatea, ez? Nik gaur egun esango nuke hori oso mugatua daola eta pertsona jakin batzuk, nik moengo zor sartuko naiz, igual badakaula aukera hortako edo aukeratzeko. Batzuk ez da aukeratzeko, ez? Eskubidea edo ezin du behen bizitzan, ez? Orduan, nik etorkizuna elikadura buru jabetzan eta agroekofeminismoa nik ustet, eta gero hori igual beste gai bat, beste egun batako ere badakazu, eta hor, emakume baserritar eta agroekologian da bilen, etxaldeko emakumeak, eta hor, nik ustete lan izugarria aidala ite, baina honek eskatzen da hori, agenda politikoan sartu, sozializatu, eta hori, ez? Igual proiektu komunitarioak, hezkuntza, hor da lan handi bat, baina nik behintzat instituzio publikoa edo administrazio publikoa edo estatua edo, irutze zait, ez dakaun estatu horri, ustet kombinazio handi bat berdala, baina honek eskatzeu herri mailako hausnarketa eta plangintza bat, ez? Eta justu aldendu, igual individualizatzean, ez? Gai hau ustet gizarte osoan ardura badala. Eman deziozu, ez? Zehar leharro batzuk, galdera batzuk ere bai, galdera batzuekin etorren iz eta beste batzuekin, nahiko ongi utzi nauzu. Eskerrik asko Leire Udabe, gurean izateagatik, Lakari proiektuko kidea, eta, osasuna denaz eta elikaduraz behintzat, elikadura sistemaz alako gogoetak ekartzeagatik. Mila esker.
Eta zuei entzulek, eskerrik asko zuei ere gurean izateagatik, badakizue argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzuela ikusgai gaurko saioa eta baita gainerakoak ere. Hurrengora arte. Aio.